Lezaungo pagadia. Ibilbidea. Ibilbide zirkular honek zelai zabalak eta pagadi ikusgarri bat zeharkatzen ditu. Bidea familientzako egokia da, baso pista erosoetatik eramaten baikaitu. Handia mendilerroaren hegoaldeko mugan gaude. Mediterraneoko eta Atlantikoko eskualdeen arteko transizio eremuan. Bertan, bi eskualde bioklimatikoetako basoak elkartzen dira. Hala nola, karraskadiak eta pagadiak. Izan ere, gora egin ahala, artea nola desagertzen den ikus daiteke. Pagoek haren lekua hartzen duten bitartean. Herria atzean utzi eta berehala pagadi zoragarri batean barneratuko gara. Pagaditik irtetean, handia mendilerroko laprez gozatuko dugu. Kareharrizko egitura apetatsuez zipristinduta eta arlauzazko horma ederrekin esituta. Zelai horietatik pasaia amaigabe bat ikus daiteke, eta honek inguruaren ikuspegi panoramiko ederrak eskainiko dizkigu. Ardi, hauntz, behi eta zaldien abeltzaintza estentxiboaren ogibidea oso errotuta dago Lezaun herrian. Bizibide hori soilguneen paisaia modelatuz joan da. Baita harri lehorreko hormen kultura, bideena eta bideskena ere. Hala, artzaintzaren kultura eta lurraldearen erabilera jasangarria eta iraunkorra landu ditu. Seinaleak, norabide zuzena. Okerreko norabidea. Norabide aldaketa. Norabide gezia. Natura entzun. Ez bota zaborrik lurrera. Debekatuta dago etxea berea kaske ibiltzea. Debekatuta dago sua piztea. Mesedez, ez utzi inolako zaborrik mendian. Zaindu bidean topatzen duzun oro. Eskerrik asko.